zergatik sopela sopelana? Bueno, orain dela mila urte baino gehiago, batzuek esaten dute orain dela mila eta zerion urte ere izan daitekela, euskal fonetikan egon zen aldaketa bat eta sopelana antzekoa zen izena sopela bihurtu zen. Baina gure administrazioak gaztelaniaz, latinez, ibili izan dira beti, sekula ere ez dute euskara erabili, eta orduan, Villarreal edo Vitoria edo San Sebastián agertzen den bezala, gure agiri guztietan, gaztelaniaz eginda dauden gure agiri guztietan agertzen da sopelana. Jakina, gaztelaniaz dagoen agirietan, gaztelaniaz agertu behar da. Eta orduan, horrek ekarri du batzuek pensatzea hori dela forma zarra ez hori da, zeinako sopelana antzeko zerbaitetik sortu zen gaztelania sopelana eta euskara sopela, eta jakina, gure legeak esaten du eta alde horretatik operatu behar da, gure legeak esaten duela toponimoak ipini behar direla dagokion hizkuntzan, eta kasu honetan sopela eusko toponimoa da eta euskara idatzi behar dugu era ofizial eta leku guztietan. Betidanik edo aspalditik ja erabili izan dau sopelana hitza izen ofizial moduan, naiz eta jakin badakigu ba, sopela dela euskarazko izen zuzena, eta bueno, ba, arrazoi horrengatik hasi ginen euskaltzaindiarekin harremanetan, ba, aldaketaren prozesu guzti hau martxan jartzeko, ba, guztiok dakigulako, euskaldun guztiok dakigulako sopela dela hitz zuzena, hori ze baita erabiltzen duguna egunerokotasunean, ba, sopelostarrok sopela dagoaz, sopelatik gatoz, eta pizkat ba, hori izan zen mugitu gintuena. Ba. Jaurlaritzaren egitekoen artean dago gure autonomia erkidegoko leku izen egokien ofizializazioa bultzatzea. Guretzat abia puntua euskararen legea da. Bertan jasotzen da labur bada ere toki izenak ofizialduko direla jatorrizko hizkuntzaren arabera. Horrek esan nahi dau, era sinplean esan da, euskal jatorriko izenak ofizialduko direla euskarazko formekin eta grafiekin, eta gaztelania edo romantzea jatorri daben toponimoak ba gaztelaniazko formekin. Guretzat euskal izen arautua zein dan jakiteko referentzia euskaltzaindia da. Euskaltzaindiko onomastika batzordeak aztertzen ditu izenak, batetik dokumentazio zaharrean zelan agertzen dira, ze bilakaera izan daben, eta gaur egun ahoz zelan erabiltzen dira. Eta bertan batzordeak finkatuta dauzkan irizpideen arabera proposatzen ditu izen arautuak. Jaurlaritzak izen arautuak ofizial bihurtzeko ahaleginak egiten ditu dagokion administrazioarekin harremanetan jarrita. Sopelaren kasuan aspaldi finkatu eban euskaltzaindiak euskal izentzak sopela, eta horregatik gu jarri izan gara hartu honetan udalarekin, gaia udalbatzak aztertu daian eta aldala izen hori ofizialdu beti be gure toponimiaren normalizazio hori begira. Beraz, orain, proposamen honen arteko bozkak, kontrako bozkak, eta abstentzioak, puntu hau berezik guretzat oso garrantzitsua izan denez, ba, puntu hau ospatzeko hitz batzuk prestatu egin ditugu, ez? Eta hitz hauek zer esaten dute. Orduko lagun historikoa da, sopelako udalbatzak azkenean euskaltzaindiak, euskalgintzak eta sopelostar euskaldunok etekabea aldarrikatu duguna berretzi du. Gure herriaren izena sopela dela. Sopelostaro izen horregaz identifikatzen dugula gure herriaren izena. Sopela gurea sentitzen dugula. Eta beraz, udalerriko izen ofizialak hori izlatu behar duela. Historiko hori dugu, baina ez gure herriko izena bat aldatu delako, ez da gutxi dago ere. Guretzat, gure herriko izena behin izan da sopela. Hala sentitu dugulako eta euskeraz hala erabili dugulako behin. Baina historikoa da, azkenean gure herriko erakundeak, udalak hain zuzen ere, sentimendu eta gai hori modu ofizialean islatu ahal izango duelako.
Sopela, erabili dugu sopelos karrok zerriko kaleetan, etxeetan, baserrietan, eskolan, ikaskolan. Eta orain, udalak ere ala egingo du. Prozesu hau, amaiera arte, eramango dugu. Izena aldatzeko prozedura lege gintzaldi honetan hasi garenuan ere, ezin dugu ahaztu azken hamarkadetan sasi guztien gainetik, sopela izena aldarrikatu duten lagunak. Bidean, amaiko oztopo topatu arren, aurrera egiten jarraitu zuen hori. Sopelan, euskarak merezi duen begirune eta errespetua aitortzeko lanean jarraitu zuen inspirore. Zuentzat gaur, udal honek hartu duen erabakia. Azkenean, lortura. Ezina, ekinez, egina. Gora, Sopela. Bueno, ba, haitzu euskara taldearen izenean, naiz eta euskara taldea barruan gaia ez dugun eztabaidatu, ba, nahiko modu naturalean ja onartzen dugulako eta erabiltzen dugulako ba, herri honen izena Sopela dela. Bai, ipini genuenean taldeari izena, Sopelako euskara taldea jarri genion, eta beti harremanetarako eta beti Sopela erabili dugu. Zergatik, ba, normalena eta zabalduena eta betidanik erabili den modua hori izan dalako. Eta orduan, ba, beraz, orain udalak egin dauen aldaketa honekin, ba, bat egiten dugu eta bat gatoz.